Zuhaitz eta Maite lagun batzuk hizketan ari dira. Coca-Cola bat hartzen dugu. Bale. Eta zer geratzen, ia sartzen dudan? Aizue, hori batu mesedez. Zer, zu esaten duzulako? Ingurumena zaintzeko da. Betu nolakoa den. Trans da fijo. Berriro ez mesedez. Transara ala ez. Bai, beti zailtasunekin nabil. Bai, hemen udaltzaingoa? Polizia jauna, Andramari kalean zuen laguntza behar dugu. Zer? Bale, bagoaz. Enara, askar, bagoaz. Zelako barreak bota ditugun transaren kontura. Oi, aizue, deitu didate esanez trans batez burlatu zaretela. Gu? Huaitz korri! Ei! Geldi hor!